Ume, haur, gazte eta ezain gazteok euskaraz disfrutatzeko edukiak bilatzen dituzue, hauek zen moduz. Ekainean Deep Sea gomendatu nahi dizuegu, itsasoaren sakonera eta ametsen mundura bidaiatzen duen pelikula txinatar liluragarria. Eta Galtzagorri elkarteak haur eta gazte literaturaren ezagutza bultzatzeko sortu duen podcasta, Gonagorri. Horrez gain, webgune interesgarri bi topatu ditugu, kokoa.eu zen marrazketarako materialak eta mugikorretarako stikerrak eta gifak dituzue euskaraz. Eta gukapin 9 urtetik berako aurrentzako jolasak eta ikusentzunezko edukiak. Eta bukatzeko jolas interaktibo bat gomendatzen dizuegu, Emari App, hain ezagunak ez diren emakume historikoen istorioak ezagutzeko. Eta Gasteizen antolatu duten tailer bat, ilustrazio zientifikoaren oinarriak bereganatzeko, artista zena duten zientifiko gazteentzako edo zientzietarako gaitasuna duten artista nerabeentzako. Hori guztia ekainean, uztailean gehiago.